Kaixo, gaur saio berezia daukagu. Kafe Elhuyar sariak banatu berri ditugu eta aurtengo edizioak eman duenaren berri zehatza emango dizuegu. Palmaresa, irabazi duten lanen nondik norakoak eta urtero ematen dugun merezimendu saria jaso dutenekin ere egongo gara. Inoiz baino sari bereziagoa guretzat Elhuyar sortu zutenek jaso baitute. Hemen hasi zen guztia, hemen Donostiako erdiguneko kale honetan eman zituen lehen urratsak Elhuyarrek duela 50 urte. Guretzat izugarri atsegina da. Orduan egin gendun lantxo hori nola jundan hazitzen, ugaltzen eta zabaltzen Euskal Herri osoan. Esan beharrik ez dago, edo ez luke beharrik egon behar, baina gogoratu Kafe Elhuyar sariek euskaraz egindako dibulgazioa aitortzen dutela. Hortaz, gaurko saioan meta-dibulgazioa egingo dugula esan daiteke. Dibulgatzaileak beste dibulgatzaile batzuek egindako dibulgazioa dibulgatzen. Ongi etorri Teknopolisera. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Kafe Elhuyar sarien banaketa ekitaldira. Mundu guztia astindu eta eraldatu duen bi urteko pandemiaren ostean, 2022ko Kafe Elhuyar sariek normaltasunerako bidea hartu dute. Zientzia eta irudimena etorkizuneko giltza lelopean ekitaldian 2021ko euskarazko zientzia lanik onenak saritu zituzten. Kafe Elhuyar sarien helburua zientziaren eta teknologiaren arloko gaien eta ikerketen euskarazko dibulgazioa, kazetaritza eta gizarteratzea bultzatzea, saritzea eta aitortzea da. Ikusten dena da Elhuyarrek azkenean bere bidea egin duela eta badagoela masa kritiko bat. Garai baten baziren artikulu gutxi batzuk oso onak eta beste batzuk oso txarrak, eta gaur egun bataz besteko maila oso txukuna da. Gero, estiloak badaude, eta baina ikusten da hori masa bat badagoela eta Euskal Herria euskalduntzen ari dela eta hori sumatzen da. 2022ko sari banaketa hau gainera berezia da antolatzaileentzat. Elhuyarrek 50 urte bete ditu aurten, ospakizun urtea, eta orain dela 50 urte zientzia eta euskara uztartzeko ausardia eta ikuspegia izan zuten, haiek ere gogora ekartzeko, eta batez ere, 50 urte aurrerago ere euskara, zientzia eta bertzelako disiplinak ere non ikusi nahi ditugun gogoeta egiteko urte emankorra izanen da Elhuyarrentzat, 2022 hau. Sari banaketara euskal gizartearen ordezkaritza zabala gerturatu zen. Lehen saridunen artean, ia desagerturik dagoen animalia bati buruzko tesia egin duen zientzialari bat ere izan zen. Amaiur Esnaolak irabazi zuen doktore tesian oinarritutako dibulgazio artikulu onenaren saria. Gaueko bake frenetikoan dantzan segi dezan dibulgazio artikuluaren abiapuntua da Euskal Herrian galtzorian dagoen animaliatxo bati buruzko doktore tesi bat. Pirinioetako mutur luze edo ur satorra izan da Amaiur Esnaolaren ikerketa gaia. Eta babestu ahal izateko hari buruzko ezagutza sortzea tesiaren helburua. Izan ere, ur satorraren izaera gautarrak eta iheskorrak ez du errazten haren ikerketa. Mutur luzea animalia oso txikitxoa da, gautarra, erreketan bizi da, Satorran familikoa, ez da oso animalia ponpoxoa esango dugu, hartza izan daiteken bezala edo beste animali batzuk izan daitezkeen bezala. Orduan, pixka bat alboratuta eduki degula esan genezake. Bere habitatean ikustea zaila denez, harrapatu egin behar izaten da ikertu ahal izateko. Hau da, ibaietan tranpak jarri behar dira. Kaxa berezi bat erabiltzen da. Badu inbutu moduko sarrera bat, gerora harrapakina irtetea zailtzen duena, eta telazko mauka luze bat. Telazko manga horrek, bermatzen diguna da animalia hotzez ez hiltzea. Hau da, bai uretan bizi da eta bar, baina gelditzen den momentuan lehorra mantendu behar da, bestela hoztu eta hil egiten dira. Orduan manga horrek bermatzen du animalia tranpan erori dagoen bitartean, lehortzeko aukera edukiko duela. Harrapaketa lanek animaliei irrati transmisoreak jartzea ahalbideratu dute. Eta horri esker jakin dute ikertzaileek mutur luzeek habitata nola erabiltzen duten. Bestetik, dieta ere aztertu dute eta horretarako gorotzetan zein harrapakin hondar zeuden aztertu dute. Lan horien ondorio nagusia izan da ibaietako ur lasterrak ezinbesteko direla ur satorraren biziraupenerako. Irrati telemetria lanak, habitataren erabilera aztertzeko egin genuenak erakutsi zigun ur lasterretan pasatzen duela denbora gehien. Gaueko aktibidadean denborarik gehiena, nahiz eta ur laster eskuragarritasun gehiago edo gutxiago eduki, ur lasterrak erabiltzen dituela. Eta bestalde ikusi dugu dieta nolabait, ur laster horien erabilerara mugatzen duela. Gure ibaietan oraindik bizirik dirauen harribitxi txiki bat da Pirinioetako mutur luzea, eta besteak beste, Amaiur Esnaolaren lanari esker orain ezagutzen da zer habitat babestu behar diren ugaztun txiki horren biziraupena bermatzeko. Tira, beste komunikabide batzuek ere egiten dute kultura zientifikoa hedatzeko ahalegina. Eta haien bidez gizarteratutako lanek ere merezi dute aitortza. Hala, zientzia kazetaritza lanen artean iazko ekainean Geuria aldizkarian argitaratu zen erreportaje bat aukeratu du epaimahaiak. Epaimahaiaren esanean lana aberatsa eta kalitate onekoa da, irudiz eta lekukotasunez ondo hornitua dago, eta kontatzen dena tokikoa bada ere, beste leku batzuetarako eredu izan daiteke. Izenburua, Etxerreko putzua eta Hego Uribeko uren altxorrak, ez dakit ongi esan dudan, eta egilea kasu honetan egileak Jon Villapun Arbide, Jon Goikouria Larrabeiti eta Maider Ibáñez Espinosa. Bueno, eskerrik asko K Elhuyar sariei, eskerrik asko Elhuyarri eta zorionak, 50 urte betetzeagatik. Benetan sinisten dut, zerbaitek salbatuko baldin bagaitu beste gauza askoren artean kazetaritza dela. Kazetaritza egitean hobeto bizi gara, denok hobeto biziko gara, eta uste dut zientziarekin batera, eskua emanda, historian bide handia egin du, bide luzea egin du, eta egiten jarraituko duela. Ez dakit nola edo non egongo garen, baina uste dut, kazetaritzak bidea egiten jarraitu behar duela. Hau esan du epaimahaiak hautatutako lanari buruz. Ez da ohiko gaia eta alde horretatik nabarmentzekoa da egileak auzia plazaratu nahi izatea. Gainera, artikuluaren narratiba oso originala da. Irakurlearen arreta deitzen duena hizkuntza eta estilo egokian dago idatzia. Irudiak propio sortuak dira eta horrek ere balioa gehitzen dio lanari. Artikuluaren izenburua emakumeen libidoaren heriotza, epaiketa garaia eta egilea Ane Portillo Blanco. Beretzat dira 2000 euroko saria, Imanol Andonegi Mendizabalen eskultura eta urtebeteko harpidetza Elhuyar aldizkarira. Ane Portillo Blancok biokimika eta biologia molekularra ikasi zuen. Hasieratik argi zeukan irakasle izan nahi zuela, baina bidean ikerketa deskubritu zuen. Orain doktore tesia egiten ari da STEM hezkuntzaren inguruan. K Elhuyar saria eskuratu du dagoeneko, atariko proba ere gaindituko al du. Emakumeen libidoaren heriotza epaitu duzu zure artikuluan. Nor da salatua? Salatua da antisorgailuak, bueno, hormona bidezko antisorgailuak eta zehatzago aho bidezko antisorgailuak, hau da, pirulak. Eta zer dakigu hildakoari buruz? Hildakoa da libidoa. Ez dago beti hilda, pertsonaren edo emakumearen arabera hilda, kaltetu edo bizirik jarraitzen du, baina bueno, hori da gure hildako edo biktima. Zer dio epaimahaiak? Pilulak libidoa hil du? Nire iritzia baiezkoa da. Ez kasu guztietan, osea, azkenean, emakume bakoitza edo pertsona bakoitza ezberdina da, eta orduan eragin bat edo beste izan dezake, baina nik uste lotura bat badagoela, eta artikulu batzuetan bai ikusten da. Ja, bueno, eske azkenean libidoa hain da sentimendu multifaktoriala, bakarrik aztertzea pirulek duten eragina oso zaila dela. Baina, bueno, nik ikusita zein den oinarri biokimikoa edo, nik logikoa ikusten dut nolabaiteko lotura bat egotea. Aho bidezko antisorgailuek aurrekari penal asko dituzte. Delitu hau berriz ikertu gabe zegoen? Ez da ikertu gabe dagoela, baina oso gutxi ikertu da. Nahiko gai ezkutua denez, edo lotxa ematen duenez honen inguruan hitz egitea baita ere, oso gutxi ikertu da. Emakumeen sexu desira tabu bat da oraindik gizartean? Bai, gero ez da gutxiago. Orokorrean sexuarekin lotutako gaiak tabu gaiak izan dira urte askotan zehar, baina gainera emakumeen sexu desioa gehiago ezkutatu da. Orduan, azkenengo urteetan bai borrokatzen ari dela, hori azaleratzeko eta normalizatzeko, baina zaila da eta lotxa handia ematen du horren inguruan hitz egitea, are gehiago arazoak dituzunean eta medikuarenera joatea eta esatea, sexu desio arazoak dituzula. Froga berriak lortzen direnean epaiketa errepikatu beharko da? Nik uste baietz. Ikerketa gehiago daudenean, emaitza gehiago ditugunean, nik uste mahai gainean jarri behar den gai bat delako, azkenean haurdunaldi arrisku gabeko sexu harremanak izateko hartzen dugun horrek, sexu harremanak izateko gogoa hiltzen badu, ze zentzu dauka horrek? Ez dauka inolako zentzurik, eta orduan igual, birmoldatu behar da edo, ez dakit, konponbide bat bilatu. Zer egiten du biokimikari batek ingeniaritza fakultatearen atarian? Ingeniaritza ez. Hezkuntza ikerketa, zientzien hezkuntza ikerketa. Hemen daude nire tesiko bi zuzendariak, eta orduan ni hemen nago, baina nik ingenieritzarekin ez daukat inolako loturarik, ez dakit ezer gaiaren inguruan. Osea que, bueno, hemen nago bakarrik bulegoa hemen dagoelako. Eta zeri buruzkoa da zure doktore tesia? STEM hezkuntzari buruz, STEM proiektuak sortuz bigarren hezkuntzarako, irakasleei bizitza errazteko, ikasleei proiektu berriak eramateko eta zientzia hezkuntza, hobetzen saiatzeko edo. Dibulgazioan ere aritzen zara, ezta? Bai, Instagrameko eta Twitterreko kontuak ditugu, dibulgazioa egiten dugu bai euskeraz baita gaztelaniaz ere. Saiatzen gara umorearekin lotzen edo modu arin batean gauzak azaltzen eta gero erderaz badaukagu podcast bat. Egia ala gezurra, faktore biokimikoek soilik eragiten diote libidoari. Ez, gezurra. Testosterona gizonezkoek bakarrik sortzen dute. Gezurra. Pilularen erabilera orriarekin soineko bat egin dezakezu. Egia. Eta gure ohiko galderari hutsik ez egiteko nola esaten da tungsteno ala wolfram? Ez dakit. Wolfram, noski. Ah, bale. Halere zorionak atariko proba gainditu duzu. Eskerrik asko. Lehen sektoreko ikerketa eta haren gizarteratzea bultzatzeko asmoz, K Elhuyar sarietan arlo honetako lan onena ere saritzen da. Neiker saria da, eta aurtengoa Fatima Villa Gonzalezek jaso du, zer diotxo sagarrak jogurtari artikuluarengatik. Beste barik mila esker, eta bueltan ikusiko gara maiatzaren amaieran. Musu handi bat. Berak lan egiten duen Massachusettseko Teknologia Institututik adierazi du bere esker ona. Gai zientifiko batetik abiatuta sorkuntza lan erakargarria proposatzea da K Elhuyarrek banatzen duen sorkuntza bekaren helburua. 2022ko edizioan irabazlea Arantzazu Luzarraga Iturrioz izan da, Hoztutako paisaiak, antropozenoaren aztarnak euskal kostaldean lanarekin. Bekak urtebetean proiektuak garatzeko aukera eta baliabideak ematen ditu. Horren adierazle dira aurreko urteko sorkuntza bekaren irabazleek egindako lanak. Itxaso Navarrok informatikako kode bitarra musika bihurtzeko sistema asmatu du. Hori izan da Café Elhuyar sorkuntza beka irabazi ondoren izan duen egitekoa. Gaur egungo gizarteak etorkizunerako utziko dituen aztarnei buruz hausnartu ondoren eta sortzen den informazioaren 40% spama dela egiaztatuta, ondorioztatu zuen etorkizuneko gure aztarnak spama izango direla ziurrenik. Baldin ba nahi dute nolakoak ginen eta joten badira gure datuetara, portzentaiagatik hartuko dutela spama. Bakarrik horregatik erabili dut spama. Musikaria denez, musikaren alorretik egin nahi izan du bere ekarpen artistikoa, eta musika bihurtu ditu bere ordenagailuan jasotako spam batzuk. Navarroren arabera, ikertzaileek iraganeko aztarnak beren egungo ikuspuntutik interpretatzen dituzte. Beraz, gaur egun musika egiteko orduan mendebaldeko harmoniaren arauak nagusi direnez, kode bitarra deszifratu eta musika bihurtzeko arau horietan oinarritu da. Horregatik, spametan oinarritutako partiturak interpretatzean sortzen den musika ez zaigu arraroa edo desatsegina egiten. Erreportaje honekin batera doan musika da Navarroren sorkuntzetako bat. Uste nun zeozer superarraroa izango zala entzuteko. Baina konturatu nintzen erabiltzen ari naizen soinuak direla ezagutzen ditugun notak, do, re, mi, fa, sol, la, si. Orduan gu oso ohituta gaude soinu horietara, nota horietara, gure belarria ohituta dago soinu horiekin ez gera, musika guztia soinu nota horiekin konposatuta dago, beraz ez da hain arraroa. Guztira 11 partitura sortu ditu beste hainbeste iruditatik abiatuta. Guztiak ausaz aukeratu zituen bere ordenagailuan sartutako spam guztien artetik. Hainbat musikari eta musika talderen lankidetzari esker, kiwi frijituak gaztetzeko metodo bat edo hatz txikiaren tamaina izeneko piezak grabatu ditu eta gaur egungo nahiz etorkizuneko musikazaleek interneten entzun ahal izango dituzte. Nola marraztu edo nola bisualizatu lurraldea gaur egungo tekniketatik abiatuta eta gaur egungo datuetatik abiatuta. Egin beharreko ariketa zen ze gai erakutsi nahi genituen edo ze gairi buruz hitz egin nahi genuen, ez? Adibidez, nola azaltzen duen orografiak lurraldea eta ze forma hartzen duten hiriek, ezta? Eta forma asko ikusi ditugu. Eta forma guzti horietan mugitzen gara modu desberdinaz. Adibidez, oinez, kotxez, garraio publikoan, inkluso hegazkinez, ezta? Eta garraio bakoitza lotu dugu gai desberdin batekin. Eta hemen adibidez oinezkoen mugikortasuna lotu dugu naturaren gertutasunarekin. Eta hortarako erabili dugu Gasteizko eraztun berdea. Garraio publikoa aztertu dugu Donostian. Orduan, ikusi daiteke nola segun ta ze puntutatik hasten zeran kontatzen leku batzuk oso ondo lotuta daude garraio publikoz, eta beraz, isokrona edo mapa hori, eta 30 minututan iritsi zaitezkeen azalera hori oso handia den, eta beste batzuetan oso txikia. Orduan horrek ere pentsarazi egin beharko liguke, ze zerbitzu ezberdinak dituzten auzo batzuek, ez? Auzo batzuetatik oso garraio publiko zerbitzu ona eduki dezakezu, beste batzuetatik txarra. Eta helburua zen errealitate horiek mapa batean islatzea. Kotxea, adibidez, lotu dugu kotxetik ikusten den paisaiarekin. Eta hor erabili ditugu bi eskala desberdin, bat Berastegin eta bestea Bilbon. Garbi genuen, eskala azkenean, Euskal Herriko eskala genuela buruan, ez? Orduan, datuen formatua, datuen tamaina, nun bilatu, nik uste dut hori izan dela proiekzioak, bai, nik uste dut hori izan dela zailtasun tekniko nagusia. Kafe Elhuyar merezimendu sariarekin amaituko dugu sari banaketa. Elhuyar Fundazioaren patronatuak ematen du eta sari honen helburua da euskararen normalizazioan eta zientzia eta teknologiaren dibulgazioan nabarmendu diren pertsonak omentzea. Aurten Elhuyarren 50. Urteurrena izanik, patronatuak Elhuyarren sortzaileei egin die aitortza hori. Garai hartan euskeraz terminologia oso gutxi zegoen eta gu nola ingeniero ikasten ari ginen eta gai asko ikutzen ginen, baina euskeraz ez zegoen erraztasunik bat erabiltzeko. Orduan hasi ginen, pixka fitxa egiten, gero gure eztabaida txiki egiten genuen larunbat arratsaldetan eta pixkana hasi ginen artikulu egiten. Artikuluekin revistak osatzen eta harpidedunei zabalduz hola hasi ginen. Gogoan dut ilunabar batean nire logelan nola sortu nuen logoa. Nire ustez hizkuntzaren modernizazioa, hizkuntzaren elaborazio terminologiko, sinaptiko eta estilistikoa izan da Elhuyarren ekarpenik handiena. Eta horren oinarrian dagoen kontzeptua intertranslatability da, hau da elkar itzulgarritasuna. Ingelesez, frantsesez, gaztelaniaz, alemanez esaten den hori euskeraz esan ahal izateko egin behar dian elaborazioak egitea. Horretarako zer egin du? Besteen artean testu liburua sortu ditu, hiztegiak sortu ditu, terminologia bankuak sortu ditu, eta jendea prestatu du. Jendea prestatzea beste guztia bezain importantea da, hori Elhuyarrek dakidan neurrian, era duinean egin du. Nere kasuan esan behar dut erakutsi baino asko ikasi nuela ni garai hartan nere lankideekin eta nere lagunekin, ez? Ni irakasle izan naiz bizitza osoan. Orduan, klase eman ahal izateko, liburuak idatzi ahal izateko, sortu behar zen hiztegia, baita ere esamoldeak. Guretzako ere baita ere, edo ni behintzat bizi izan dut hori baita ere, oportunitate bezala gauzak sortu ahal izateko, beraz ni oso eskertuta nago. Hasieran, orain dela 50 urte, gehienez, dozena erdi bat, dozena bat, juntatzen hasi ginen, Zirkulo San Ignacio zean Donostian, jendea gero eta gehiago profesionalizatzen hasi zen, plantilla zabaldu egin zen, hasieran amateurismo hutsa zena, gero, lanbide ere gertatu zen, da, ni neuk, esate bateko 19-20 urte egin nituen, da, plantillan, eta hor berebiziko hedapena ikusi genuen, eta azkenean, plantilla 90 pertsonaino aileatu zen, edo hedatu da, emendatu da, eta, horren bestez, poztekoa da. Aldaketa izugarria izango dira. Baina hori historian zehar beti hori gertatu da. Hemen planteatu egin behar dugula euskaldunik gabe ez dago etorkizuna. Eta denon artean sortu sare bat, saretu, eta azkenean lortuko dugu. Hortarako behar dugu, proiektu bat, amankomuna. Zientzia eta euskara uztartzea garai batean garrantzitsua baldin bazan, orain ere garrantzi berekoa da. Txakurra mingaina ateata bezala korrika, ezin iritsirik. Holaxe ibiltzen gara gu ere, esan nuke gauzak aurrera doaz eta euskara dator oso egoera txarretik asko aurreratu dugu, baino beti zerbaiten faltan esango nuke nik, Elhuyarren lana izugarria izan da eta hasi ginenok hazia ipini genuen, baina geroztik, gauzak asko hasi dira, ez genuen sekula segurasko amestuko hontara iritsiko ginenik. Imanol Andonegik Caf Elhuyar sarietarako sortutako eskulturak esku artean familia argazkiarekin amaitu zen ekitaldia. Elhuyarren 50. urteurrena ahotan hartuta, azken 5 hamarkadetako ibilbideari begiratzeko parada eman zuen sari banaketak. Baita, etorkizunean etorriko denari buruz hausnartzeko aukera ere. Bizirik jarrai dezala euskarazko zientzia dibulgazioak eta saritu dezagun beste hainbeste urtez. Datorren astean energiaz beteta itzuliko gara, zentzu zabalean. Beste mundu bat posible dela erakutsiko dizuegu, energiaz ari garela ere bai. Gutxiago gastatzeko edo jatorri garbia eta berriztagarria duten energien aldeko apustua egiteko aholkuak emango dizkizuegu. Energia berriztagarriak adeitsuagoak dira ingurumenarekin eta gainera independentzia energetikoa ematen digute. Ekoitzi eta kontsumitu tokian bertan egin ditzakegu. Eta ikusi gure gauzue. Merkatuan dauden aukera ezberdinen alde onak eta txarrak azalduko ditugu, eta adibide praktikoak eta esperientzia pertsonalak erakutsiko ditugu. Hau da ikusi daitekena. Bero bonba eta ur beroa metatzeko depositoa. Eta hemen azpian daukaguna da sondeo bat. Horrek zer esan nahi du? 150 metrotara bajatzen den bi hodi ditugula. Hodi batetik ura joaten da sistematik eta bestetik makinara etortzen da. Beitu, etorri, erakutsiko dizuet non dagoen tresna. Hau da aerotermia, aparagailu bakarra. Tunelaren amaieran argia dago. Datorren astera arte, agur!